kaixo. Barbatuk ezen laguntzarekin, kaxa, Hemos preparado repike los vídeos del eta Damborinaren Damborín bideoak y grabatuko el ditugu. repique. Ánimo Animo, disfrutatu, y disfrutar. espero que estéis bien. ondo otea danok, Un beso eta para muixo todas. bat. Vamos a Light preparar erritmoaren kaxa la prestatuko caja de dugu. light. Kaxa Es una erritmoa caja sinplea da. sencilla. Redoble Tiene bat eta 3 relleno un dauzka. redoble y 3 rellenos. Hau izango Sería litzateke. esto. ¿Vale? Entonces, tra, ta, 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 tra, ta, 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 bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Es una Kaxa caja azkar que va a joango ir da. rápida. Es sencilla, Mugimendua pero la erraxa dificultad da, es mantener baina la zailtasuna velocidad. abiadura mantentzean dago. Porque si Ze los zurdos van xurduek haciendo hau egiten duten bitartean, tum, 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 taca, tum, taca, taca, tum, kaja abiadura horretan caja, sartuz si la gero, metemos a esa hauxe izango velocidad sería litzateke. Bai, Bueno, pues horixe esto izango sería. litzateke. Entonces vamos a trabajar un Redoble poquito lo landuko que es dugu pixka bat, el redoble, gehiegi landu ez quien no dezunentzat. lo tenga muy trabajado, que sería sujetamos la Baketa ez baqueta dugu oso flojo heldu y behar. muy flojo porque Bestela, entonces ezingo dugu redoblea el menperatu. redoble no lo dominamos, Bere kaxa doa. va a su bola, Oso fuerte ere ez, ni muy fuerte, bestela kago. entonces lo matamos ahí y no le dejamos rebotar. Entonces tenemos que intentar hacer ese ejercicio. Digamos que Asmoa intentamos izango da baketa la baqueta se kaxako quede pegada partxari al parche, itxatzita geratzea. la Baina intención, gero pixka bat pero errebotatzen luego la utziko dejamos diogu. rebotar un poco. No la dejamos ahí, si no queda. Itxatzita geratzeko asmoa, baina zertxo bai solte utziko dugu. Pero un poquito suelta la dejamos. Vale, ejercicios hori para hacer egiteko esto. ariketak lantzeko esku nagusia erabiliko dugu. Eskuineko eskua erabiltzen baduzu, eskubia. Eta aldiz, eskerra erabiliz gero, eskerra. Saiatuko gara, baketa bakoitza zenba golpetxo edo rebote ematen dituen kontrolatzen. Rebotes hace la baqueta. Laiten kasuan ez dugu behar hori, baina oso ondo datorkigu rodoblea landu eta hobeto menperatzeko. Adibidez, bi kolpekoa egiten badugu, bi golpe eman orduko, altxa. Ez dira horrelako bi golpe, baizik eta imintzio bakarrarekin lortzen dut bi kolpe ematea. Hirukin saiatu naiteke. Eta altxa. Orduan, saiatu bikin. Ui, iez egintzat, babixe, zaila dela. 3. Saiatu erritmo pixkat ematen saiatzea. Entonces, vamos a intentar con lo mismo. A ver, ¿cómo era esto? Hiruko redoblea da. Nik uste sartzen dela. Kaxa lantzeko, aprobetxa dezakezue, komentatu dugun hori.
pixkat fintzearren. Para afinar Orduan, un poquito más. Entonces, metronomoa jarriko dugu, a ponernos un metrónomo. ez dakit non dabilen. Hirurogeita hamabost erreboluzioetan jarriko gara. Bits minutuko. Bits por minuto. Venga. 3, 4. Pues esto. Hori metronomorekin. Orain, ariketa pixka bat aldatzeko, abestiren bat erabili dezakezue. Barbatukezen hau, gorputz perkusioa erabiltzen dute. Dena da gorputz perkusio. Ba, bi, hiru, lau. ¿Sí? Vamos allá. Eta pausuekin, erabat kuadratzen du. Bale? Lagun hauek gelditu, eta simplifikatu nahi badugu, egin dezakegu. Oso azkar bado erritmoa, bai? Etxean gaudenez, abiadura aukeratu dezakegu. Baina abiadura honetan jo beharko bagenu eta asko kostatzen bazaigu dena egitea, adibidez, beraiekin entzaiatzeko, egingo genuke. Redoblea ondo eginez, adibidez, edo redoblerik gabere eratu dezakegu. Lehendabizi azentu batekin, redoblea zailagoa denez, azentu batez ordezkatu egiten dugu. Batzutan gertatzen da kasarekin, abiadura azkarrean goazenean batez ere, golpe suabeak eta fuerteak ezin ditugula kontrolatu. Eta ez dela bereizten azentoa eta bestelako golpea. Zer egingo genuke? Kolpe txikietatik hasi. Hortik, azentura igoko naiz. Hori, lasa-lasa egin dezakezue, eta nahi duzuenean altxatzen joan. Berdin du noiz. Bai, cuando os venga, de vez en cuando, para que os acostumbréis. Oitzeko, beste eskua ere erabili dezakezue. Askotan erabiltzen dugun ariketa, sorginakin adibidez erabiltzen duguna, etortzen zaigu oso ondo azentu eta rellenoak lantzeko. Berriro gurera etorriz, azentu batez ordezkatu dezakegu, edo relleno bakarrik landu, edo redoble bakarrik. Entonces, a ello. Relleno.
Lehenengo azento bakarrik. Relleno bakarrik. Erritmoa ondo mantendu. Ba, hoxe da, dana. Beste gauza bat. Kamarak batzutan gauza raroak egiten ditu. Enfokea ajustatzen doa eta rollo bada. Baina ez dut lortzen beste modu batera egiterik. Bueno,